5,6 kilo kendu ditut Emerenaren ondoren. Orain, koletekin bat eginez, gustura jasango nuke beste dozen erdi zaputzaldi amodiozko, kilo pare bat galtzen lagunduko balidate. Garajetan aparkatzeak sortzen zidan estura gainditu dut. Datorren udan, bikinia jantziko dut. Sabela erakustea, testu honetako eta nire paper guztietako bilustasunarekin bat egiten duen bidinkazioa delako. Artu berri dut konpromiso xume bat, zertan datzan aipatuko espadut ere. Ez ditut balentria hoiek astuko, beste aro baten astapena markatzen dutelako. Zer izango da hurrena? Erro-erroko isiltasuna ikastea, agian. Idaztea, semen pribe bat bihurtu eta mututzea. Hilabete bi eta erdian, asko irakurri dut. Han hemen agertzen diren aipuek, gora egiten lagundu didate. Bereziki aipatu behar dut, Ani Egnoren pasio hutsa. Historia horrek, irakatzi dit onartzen, maitasun batzuk fondo galdura egineko inbertzioak direla. Inoiz ez dut izango egile horren argitasuna, baina arengana atxikirik sentitzen naiz alabeharrez. Nire anabasak askatzeko orduan gerizatu nahuelako. Bestalde, JM-ko etzeren uda nobelatik kopiatu dut, oinoarrak eta erabakitzeke geratu diren aztergaiak esplizituki adierazita usteko ideia. Hauze antziatu dut prezeski. Argumentu simple bat, esaldi zehatzetan eta logikaz trenkaturiko paragrafo laburretan ematea. Neure bizipenen bermearekin, heltzear den itxaropenaren bulkadarekin. Jasoerak azaltzeko modua, gogoeten sakontasun maila, ahalkeari kontra egiteko esfortzua eta literatur estiloa, guztiz loturik daude neure izaerari eta eskarmentuari. Hoien araberakoa da, testu hau atzenean botatzen ari den atza. Biebuko, 2011ko irailaren 9tik, azaroaren 22ra bitartean.